Kerman gazituta. Oda, laguntza behar? Ez, bueno, gezaltza hainanan nengoen ez, gatzarana bizitatu nahi nuen, baina ikusten dut horretan da biltzala, ezta? Bueno, horretan gaude bai, gatzarana zahar berritzen ari gara, baina bizitatu daiteke. Aizu, aspalditik existitzen du gatzaranak hainanan, ezta? Endabiziko datu idatziak erreferentzia egiten diotenak gatzagei, gatza egiteko plataformei dira, 822. urtekoak, beraz, 9. mendekoak. Baina gatza ateratzeko modua asko evoluzionatu da, ez? Orain, teknika berriak erabiliko dituzue. Ez, hemen erabiliko dira, beti mendetan zehar erabili diren teknika berriak, eta hori da gero erakutsiko dizudana. Oso interesgarria, Aizu, nik ez dut hemen gatu zainik sumatzen, ez? Ai, orkatila bihurritu dut. Ai, eske, Algortako padel lehiaketan parte hartu nahi dut, eta egunero entrenatzen dudanez... Orkatilak porro eginda dauzkat. Kirolaria zara, beraz? Bai, ni kirolaria naiz, eta gainera, Algortako gaztetxoen taldea ere entrenatzen dut, Ai... Existitzen da eta evoluzionatu du esango dugu. Eta ez existitzen du edota evoluzionatu da. Entrenatu aditzarekin berriz bi aukera ditugu. Ni gogotik entrenatzen naiz, baina Kermanek herriko gazteen taldea entrenatzen du. Begira, Kerman, hauek dira gaur egun funtzionamenduan dauden gatzagak. Aizu, eta zertarako erabiltzen duzue hemen ateratako galtza? Sukaldean aritzeko, gainera 3 gatz mota aterako ditugu aurten, eta bakoitzak bere funtzioa izango du. Bueno, medikuek diote kontu handia izan behar dela gatzarekin, ez dela gehiegi kontsumitu behar. Eta egia esan, aldaketa handiak eman dira gatza kontsumitzeko eran, ez da? Bueno, gauza guztiekin bezala egin behar dena da, neurrian kontsumitu, baina bai egia da, gero eta gehiago baloratzen dela, eskuz egindako gatza baldin bada, naturala izatea, alegia. Baina zu gaztea zara eta gainera kirolaria. Ni kirolariok gainera osasun ona daukagu. Baina kirolarien artean beste era bateko gaitzak ematen dira. Trokatzeak, lokadurak, zuntz, urradurak, zaintiratuak. Ederki ari zara zure euskara berazten. Baina gauza bat, Kerman, irabazi alduzu padel partidaren bat edo? Bueno, azken 3 partidetan 3 berdinketa eman dira. Baina espero dut urrenkoa irabaztea. Horretarako orkatila zaindu beharko duzu. Gainera, neba duzu, gure pedilubioan sar dezakezu orkatila eta horreko egingo dizu. Pedi zer? Eman aditza beharreztenetan erabiltzen dugu. Aldaketa handiak eman dira, edota 3 berdinketa eman dira, esaldiak ez dira egokiak. Horien ordez, aldaketa handiak gertatu dira, edota 3tan berdindu dugu, esango dugu. Aizu, Aitziber, hau itxela da, Zertarako da ba ona? Zirkulazio arazoentzat, hankak nekatuta dauzkagunean, urgaziak on egiten digu gauzaientzat. Eta betidanik existitu da pedilubioa hainanan? Ez, pedilubia berria da, baina bailen emakumeek egiten zutena, hankak putzuetan sartzen zituzten deskantzatzeko eta horregatik ere dugu pedilubioa. Honek oso ona behar du izan kirolariek izaten dituzten gaitzentzat, Ni asko entrenatu nahi zaurten eta ez dut zaintiraturik izan. Eta orain zer duzu orkatila? Bueno, ondo evoluzionatu duela uste dut, Bai, eske, hain nago gustora. Atera zaitez, gizona. Bai, bueno. Existitu, evoluzionatu edota entrenatu aditzen erregimenak ikusi ditugu gaur. Existitu da eta evoluzionatu du esango dugu. Entrenatu aditzarekin berriz, 2 aukera ditugu. Gogotik entrenatu naiz, ni neu, edo herriko taldea entrenatu dut, esango dugu. Bestalde, aldaketak eta arazoak ez direla ematen ikusi dugu. Aldaketa handiak gertatu direla, esango dugu. Ados? Argi geratu bada, betikoa, honekin edo arekin, baina egin.